Kaixo, aste honetako poliedroan badaukagu bereziki kirola gogoko dutenentzat luxuzko gonbidatua. Bera, Aritz Arberaz da, eta Aritzek une hauetan entrenatzen du, prestatzen du fisikoki bereziki eskalatzaileak Lidl Trek taldean. Berarekin mintzatuko gara txirrindularitzari buruz, orain dituen erronkei buruz, eta bereziki, kirol honen inguruan gertatzen diren fenomeno latzei buruz, bai istripuak, bai dopinaren aurkako sareak, eta bai, harreman pertsonalak ere. Honi buruz sakondu nahi baduzue, hemen daukazue Aritz Arberaz. Orain, Aritz Arberazekin mintzatuko gara. Aritz berriki hasi da talde berrian, berriki hasi da kirol proiektu berrian, horri buruz abiatuko dugu solasaldia, eta gero joango gara bestelako gaiak lantzen ikuste ere interesgarriak direna. Zuk daukazu ardura bat dela eskalatzaileekin lan egitea, baina gero talde moduan badituzue epe ertainera helburu batzuk eta epe luzera helburu askoz ambizio handikoak, ez da? Hori da, bai, Lidl Trek sartu da, eta haien ideia da, edo haiek proposatu dutena da munduko lehen taldea izatea. UCI World Tourreko rankingean lehen taldea izatea. Argi utzi digute, ez dela aurten egiteko gauza bat, baina bai hori lortzea gustatuko litzaiekela. Oso polita izan da bai, esan digutela, hau lortu behar dela, baina ez exageratuz, esaterako, ez? Ez gauza soroak eginez, edo langileak etxetik 300 egun eukinda, edo era logiko batean. Heltzen baldin bada, pozik egongo direla, helburua hori dela, baina hor erreferentzi hori izateko eta horren inguruan lan egiteko. Eta gero bai, haien helburua da, bakizuet txirrindularitzan turra dela beti, indartzuena dela bai erretorno mailan eta hori, eta turra lehiatzea gustatuko litzaiekela. Eta zu egon behar zara aurten egotekotan, lortzen baduzue turrean egotea, zu egon berko zara horre autoetan eta eskalatzaileekin eta bar, edo etxetik apur bat jarraitzen, nola bai, hasiera batean nire ardura aurten turreko prestakuntza hori egitea, turra aurretik maiatzean Sierra Nevadara goaz, trainingan bat egiten, 20 egun izan egongo gara turreko preselekzioarekin, txirrindulariekin, eta gero hori da turrera goaz. Normalean, prestatzaileak turrean, karreran bertan, goaz karrera aurretik, errekorridoari buruz informazioa emonez, direktoreak edo karrera baino 20-30 minutu lehenago, kontatuz haizea nondi jotzen duen, arazoak baldin badauzen errepidean, informazio hori emonez, ez? Azken momentuko informazio hori emonez. Eta gero bai, errendimendu aldetik, egiten duguna da, zuzendariei laguntza eman, txirrindularien errendimendua deskribatzeko, eta nola errekuperatzen ari diren, zenolako mailetan dauden, hurrengo egunak ahalik eta hoberen prestatzeko. Eta hau, galdera hau lehen itxartu dugu, eta apur bat berandu egin behar genuen, baina, turrean sartu garela, turrak badauka sekulako epika, baina azken urteotan ere izan du, irabazle edo, txirrindulari batzuk zeinek zikin duten, baina horren ostean, zuri pertsonalki adibidez gertatu zaizu, ez bakarrik gertatutakoak zikindu izana turraren izena, baizik eta inguruan dauden bestelako aldagai batzuk zikindu izan hori, eta gero gainera inork ez duela garbitu, ez? Zuei Bahreinen zeudenean, eta hau lotzen dut, ze Bahreinekin lortu zintuzten emaitza honak, eta Lidlekin asmoa da kalitate jauzi bat ematea, eta orduan agian egoera berean jartzea zuen buruak berriro. Emaitza honak lortzen ari zirinietela, batean sekulako sarekada egon zen zuen aurka, Interpol, ordenagailuak eraman, edabidetan dena. Hori guztia, geratu zen ezerezean. Bai, zertan geratu da, bai. Txirrindularitza, akigu
nondik atozen, ze historia izan duen, postekoa da txirrindularitza asko aldatu dela, guztiz arras aldatu da, ez da lehen zana, oindana kontrolpean dago, test pila dituzte, eta bueno, seguro egongo dela trampa egiten saiatzen den norbait, baina ez da orokorra, oindala hainbeste urte bezala, ez? Baina, sistemak edo ikerketak edo investigazioak jarraitzen dute, eta bueno, guri tokatu zitzaigun turrean, 21ean, ez baldin banaz urteekin konfunditzen, pon geundela, etorri izan jendarmeria, ez dakit 50 jendarme, sartu ziren gela guztitan, dana miatu zuten, txirrindolari batzuei ordenagailua eta mugikorra eraman zieten, gero beste sarekada bat izan zen, hurren urtean, turrean, hor ikerketa hori irekita egon da, orain dela gutxi arte, ez dakit guztiz itxita dagoen edo izteko dagoen, baina, ez dute ezer topatu, gu bagenekien ezer ez egoela, baina beti ondo dago, ez? Miaketa bat egiten danean, demostratzea hor ez dela ezer egon, eta horrela izan da, ordenagailuak bueltatu dituzte, mugikorrak bueltatu dituzte, eta uste dute kasua izteko dago. Eta, da hori zuk esan duzu moduan, ez? Txirrindularitzan regularki gertatzen den zerbait, talde bat ondo ibiltzen danean, hau gertatzen da. Nekagarria da, barruan gaundenentzako, begia esateko, nekagarria da, baina, beste aldetik basate duzu, behitxu, begiratu dute, ez dago ezer, kirol garbia da, ez da lehen bezala, hau guztiz aldatu da, eta kirol barruan gaudenok argi dekogu zein dan bidea, eta, nik uste iraganeko sama hori gainetik kendu behar dugula, edo hori ordaindu behar dugula orain, eta horrela da, eta adibidez talde bati nola eragiten dio turrean gainera. Etapa guztiak direla, guztiak edo gehienak direla, ia homizidak. Batean gau batean edo goiz batean, atsedenik sekulako tentsioa, estresa, ez jakitea gertatzen ari den, horrek eragina dauka kirolaren esparron ere? Bai, guztiz. Nik horatzen dut gau hori ez dakiti gaueko biterditan, irutan sartu ginela ohera, eta bai, estresa dekozu, batez be turra dalako, turra maiera dalako, ez dakit 4-5 etapa falta ziren, danak nekatuta egon den, eta emozioak salean daude, ez? Eta hori somatzen da, dala kolpe gogorra. Baina, nik uste txirrindularitzan dagoela ezaugarri bat, eta da, hain kirol gogorra izan da, halako egoerei lutoak, edo beste era batean esateko lutoak motzak izan behar dira, eta orduan hurrengo egunean lanean jarri ginen, konzentratu ginen berriro, eta gauzak ondo joan ziren, izan ere Mojoritxek etapa bat irabazi zuen horren ostean. Baina, bai, dudabarik gogorra, ez? Nik uste tur ostean danok ordaindu gendula, nekearekin, eta estresarekin, eta horrelakoa da. Nik uste onartu behar dugula lanaren ezaugarri bat, edo lanaren parte den gauza bat, eta alik eta hoberen eraman, eta horrela. Eta horrengo egunean, horrelako operazio baten ostean, horrengo egunean, tropelak nola hartzen du, zure taldea joaten denean tropelak nola hartzen du, egokitu zaie beraiei, edo... Bai, nik uste hori individuala dala, ez, danetarik dagoela. Dago jendea esaten duena behitu, hartzen du adierazgarri bat bezala, eta beste batzuk esaten dutela, ulertzen dutela hau horrela dela, ez. Baina, denborak argitu du, ezer egon, eta jazta. Eta nik benetan esate dut, ondo dago, nekagarria da, barruan zaudenean alakoak gertatzea, baina onartu behar dugu, ordaindu behar ditugula iraganeko zergak, hori da, eta gaizki eginikoak, eta guri egokitu zitzaigun, oso nekagarria da, berriro esate dut, baina behitu. Argitu da, ez egoen ezer, eta berriro ere demostratu da txirrindularitza aldatu dela, eta
ez dela lehen bezala. Eta orain taldea aldatu duzula, bueno, nik uste pertsonalki ere izan duzula hor borrokatxo bat, lan handia eta estu egin duzu Peio Bilbaorekin, ez? Eta, bueno, nolabait harreman hori eten behar izan duzu. Ez dakite gainera hori ja zegoen zure esku, taldea ere aldatu du, baina zegoen ere hor Mikel Landa, berarekin ere harremana duzu. Bai. Nola kudeatzen da hori, edo nolakoa da hori, ze zapore guzten dizu horrek? Bueno, ba zaporea gazi gozoa da, ez? Azken finean talde berri batera zoaz, ilusio handikin, baino hori atzean uzten duzu, bereziki Peiorekin egindako harremana, ez? Harremana beti hor egongo da, baino egindako lan guztia, eta gainera Peiorekin ondino gauzak egiteko genituen, proiektu oso politak, ideia oso politak, Peiorekin lan egitea super motibagarria da, eta pena, baina hori, lana eta bizitzan ezin da dana ezin dozu dana izan, eta bueno, horre erabaki bat hartu behar zan, erabaki gogorra izan zan, benetan gogorra, igual nire karreretako gogorrenetarikoa, bueno, Peiorekin erlazio hor jarraitzen du, lagunak gara, eta horrela jarraituko du. Amorroa emoten dit, badakidalako korredore oso on bat ez dagoela nire taldean, beste talde batean dagoela, eta seguro oso ondo joango zaiola, eta bueno, hori, ikasitako danak eraman eta aurrera. Eta zuk zer uste duzu eman diozula bere ibilbide profesionalari, Peiori? Zer eman, ez dakit hori igual berak hobeto erantzungo zuen, ez dakit zer eman, bai esan aldizut lan asko egin dugula, proiektu oso politak, egoera zailak izan ditugula, oso zailak, adibidez nik gogoratzen naz, Astanan sartu zanean, Kajarruraletik Astanan aldaketa hori kostatu zitzaiola, talde berria zan, gauzak nola egin, niretzako talde berria zan, eta bueno, hor Vuelta Espainian oso ondo zebilen, baina aurre arte kostatu zitzaion ondo ibiltzea. Gero asko postasunez nola hobetu dugun Kabrarekin, nola hobetu du igoera luzetan, eta horrek lagundu dio Vuelta handitako generalak egiten, sailkapen orokorrak egiten, hori postasun asko edo motibantea da. Nola urtean zehar manejatu dugun bere kondizioa ahalik eta karrera gehienen ondo egoteko, hor ikaskuntza bat egon da prozesuan, eta sistema refinatu dugu entrenoekin eta etxean egoteko egoerekin hori ahalik eta hoberen egitea, ez da. Bueno, hori benetan lan ordu asko daude hor sartuta, baina emaitza oso honekin. Eta gero, Astana aipatu duzu, badaukazu ibilbide luzea, kirol profesionalean, alde batetik, une polita asko izan dituzu, baina nik uste oso une latzak ere izan dituzula. Astanan adibidez, txirrindulari bat galtzea, ez dakit hori, uste dut ez dela kirolean, ez dela oso egoera arrunta, ez dakit hori nola bizitzen den esparru profesionalen, eta txirrindularitzan hain zuzen, txirrindularitza hain kirol latza izanik. Bai, nola bizitzen den? Imaginau dezakezu, ez? Astanan, ja Euskaltelen Victor Cabedo galdu gendun, entreno batean kotxe baten aurka jo zuela, gero Astanan Mikel Eskarponeri gauza gertatu zitzaion, eta bareinen, Gino Mader erorikoa izan zuen Suitzan, bere etxeko karreran, eta pena handiz, ez? Zin izan dut, oitzen ari garela ezin dut esan, horrelako gauzetara ezinezkoa dalako oitzea, baina egia da kirol honek hori dekola, ez? Noizbehinka gauza hori gertatzen dira. Hemen igual banderatxo bat altzatu behar zen, eta esan zergatik hainbeste txirrindulari hiltzen ari diren errepidetan, ez? Eta azkenek urteetan, geroz eta txirrindulari gehiago dauz errepidetan, eta hor zer aldatu behar dugu
halako istripuak ez gertatzeko eta hainbeste bizitza galtzeko, ez? Orduan, bueno, hemendik bai gobernutako jendeari eta bai gidatzaileei esatea edo gogoratzea txirrindulari baten kontra jotzen dozunean kotxearekin txirrindularia hiltzen dela. Da, hori gidatzen ari garenean gogoratu behar dela eta gobernuetan dauden jendeari ahalik eta baliabide gehiago jartzea halako egoerak ekiditzeko. Bizikleta etorkizuneko transportea da, garraioa da. Orduan horretan inbertitu behar dugu eta ohiturak aldatu behar ditugu hobetzeko. Eta bukatzeko, Euskaltel, Astana, Bahrein, proiektu berri bakoitzarekin zer ikasi duzu, zertan hobetu duzu, argi dago, jarraitzen baduzu kirol honetan eta taldeek deitzen baizute, izango da, hoberantz egiten duzulako. Bueno, hori espero dut. Hori pentsatzea gustatuko litzaidake. Egia esateko, bai, ez dakit zehazki zertan hobetu dudan, baino bai somatzen dudala, taldez aldatzen dudan bakoitzean gauza berriak ikasten ditudala eta profesional bezala hobetzen dudala. Hori bai nik uste somatzen dudala. Ez dakit zertan zehazki dan edo ze zaugarritan, baino bai, eta taldez aldatzerakoan asko motibatzen nauen gauza da sari hori, ez? Badakidala orain arte taldez aldatudan bakoitzan hobetu dudala profesional bezala, niretzako hori oso motibagarria da. Gero, bueno, nik uste esperientzia laguntzen duela. Ni uste dut hobeto ezagutzen dudala World Tour maila, hobeto ezagutzen dudala karrerak, urteak pasata eta karrerak deskribatzerako orduan asko hobetu dugu azkeneko urteetan, ditugun baliabidekin eta horrek asko laguntzen gaitu entrenoetan. Eta, bueno, horrela jarraitzen dugun urte asko. Bai, hori espero dugu, Aritz, urtero ematen dizugu matrakaturrean, hainbat lasterketetan, eta beti zaude prest, alduzun neurrian gure erantzuteko, orduan beti da placer bat zurekin egotea, eta beti, bueno, guretik opa dizugu sorterik onena. Espero dugu laster berriro zurekin mintzatzea, eta albiste honekin izatea berriro, eta mil esker. Super, mil esker zuei, gonbidapenagatik eta hurrengora arte. Hurrengora arte.